medikuntza sozialeko langile bildu dira gaur Baionan besteak beste lan baldintza hobeak eta baliabide gehiago eskatzeko. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu albiste horren xehetasun guztiak eta noski protagonisten hitzak entzungo ditugu ere bai, eta gaurko saioan kulturari tartetxo bat egingo diogu. 5 axola taldearekin hitz egiteko aukera izan baitugu, Urruñako 5 neska gaztez osatua, eta saioaren bukaerarako sorpresatxo bat prestatu digute, ez galdu. Ehunka medikuntza sozialeko langileek hartu dituzte gaur Baionako kaleak. Baldintza hobeak eta baliabide gehiago eskatu dituzte, haien sektorea baztertuta dagoela sentitzen dutelako. Aintzinetik aspaldian bada arazo bat mediko-sozial sektorean, eta COVID-ak errangabe doa ez ditu gauzak konpondu. Aipatu da segur legea, hori publikoari buruz zuzendua izan den lege bat izan da, 193 euroko emendatze bat izan dute, betiko gauza da, gu antziak izan girela seguraren pean, eta orain erraiten daukute, berdin negoziaketa abian ezarriko zuzera, baina konbenioak ditugula mutualizatu. Gizartea zer helburu gaten da, liberalizazio horren pean gira, beraz bakigo beldur gira, egoera kaskar batetik kaskarra gatea, eta hori komplikatzea aldu gure sektorea. Egoera honen aurrean, osasun sistema indartzea da haien eskaera nagusia. Horretarako ezinbestekoa da haien hitzetan, besteak beste, kontratazioa areagotzea eta ohe berriak irekitzea. Bardu dituguna da lan baldintza honak, paga hilabete sari honak, eta jendea plazerekin tordadila lanerat, beraz ez da fitxak ezagri soilik. Urrengo deialdia otsailaren baterako egin dute. Alerta gorria bertan behera geratuta da uholdeen arriskuagatik. Azkenean uste baino lasaiagoak izan dira azken biegunak eta euri asko egin duen arren kalte material txikiak izan dira oraingo hontan. Ibaiak atera dira bai hainbat puntutan, Errobi, Urdazubi, Uaitza eta arreta nagusia Zuberoan Basaburu aldean ezarrita zegoen arren elurteen urtzearen ondorioz azkenean ez da deus larririk gertatu. Hala ere, oraino dozena bat bide etxiak dira, Izarritzen, Bidaxunen edota Bidarrain besteak beste. Elena, Alaitz, Eloiz, Odri eta Izea. Guztiak urruñarrak eta aspalditik lagunak. Bada urte batzuz eta gu hasti ginen kantatzen abesbatza batean. Abesbatza hortan hasten dira sartzen aurrak 10-11 urteetan eta beraz gu aritu gira handitzen eta zerbait gehiago behar genuen. Baina ez genuen gelditu nahi. Beraz, asigira boz ziten dugu, eta errandugu bombe. Saia gaitezen zerbait gure artean. Kantu giroan jarraitu nahi zutela argi zeukaten, baina haien bidea aurkitu arte hilabete batzuk igaro ziren. Bate argi astapenetik, hasi ginen 3 urtez ginen 13 bat. Ikasketekin lanarekin taguzi elkartzeko eta zinez ongilan egiteko oso zaila zen. 2018ko irailan, erran genuen bombe hor hasten dugu egiten zinez hor direnekin eta motivatuak direnekin egiteko zinez hastero zerbait konkretua eta hor galitu nien 5. Eta horrelaxe 2018an jaio zen 5 axola taldea. 5 ahots eta gitarra batekin nahikoa dute abesti zoragarriak sortzeko. Gure repertorian baditugu 5 bat kantu, euskaraz gehien bat, baina badugu bat frantsesez, bat gazteleraz eta inglesez batzuk zonbait ere.
saiatzen gira gehienak harmonizatzen, zenta abesbatza batetik ateratzen garenez, atxikitzen dugu pixkat espiritu hori, baina hartzen dugu kantu bat eta saiatzen dugu ala ere gure moldean egiten ez dugu hartzen eta deia den bezala berriz. Orokorrean gure kantu gehienak kantatzen ditugu gitarrarekin, baina batzuk perkusioen bidez akompainatzen ditugu, baitugu bizpairu aholtzeekin akompainatuak. Kantu baten gibilan dira orduak, batzutan ez dakigu zergaitik oso fite. Hartzen dugu idei bat eta ari gira ordu erdi batez sortzen dugu zerbait hori gira, hori ongi. Eta batzutan dira orduak eta ez dugu atsematen eta berritzaste eta batzutan gainera azkenan hori da bombe ez dabil. Bombe utzi, kanpora, eta hori biziki zaila da ere, pasadituzunean orduak eta azkenan bombe ez doa. Lan askotan bezala, batzutan pasatzen duzu orduak eta azkenan ez duzu maite produktu finala eta usten duzu. Eratxe bat izanik, maskara den botza, sekulan ez beitugu, utzi ofizioa. Jorotxa behin dena, beti odolean. Duela urte bat gainera diska batean lanean hasi ziren, eta hilabetea unitz eta gero udan kaleratu zuten haien lehen lana, gitarra baten soinuaz. CD hori pixkat berezia da, zenta dena guk egin dugu. Ez dugu estudio batean grabatu edola dena etxean egin dugu, zenta kantatzen dugu errandudan bezala denek elgarrekin, eta nahi genuen atxiki pixkat espiritu hori eta ez estudioetan egiten den bezala dena bakoitzak bere aldian grabatzea eta gero ahotsak gehitzea, nahi genuen atxiki kontzertuetan ematen duguna eta da pixkat live kondiziotan atera dugun disko bat. Atera genituen 200 ale eta denak saldu ditugu ja kontzertuetan, beraz, ongi ibili da. Sorpresa bat izan da, ere ez genuen espero hain fite saltzea, beraz berriz manatu behar ditugu urrengo kontzertuentzat. Urte hauek ez dira errazak izan kulturaren arloan. Hala ere, 5 axola taldeak kontzertuak izan ditu, hori bai ez nahi bezain bertze. Azkenan, aurten nahiko ongi izan da, ezakit 10 bat kontzertu ditugu. Hala ere, espero ginoen piskat gehiago kantatza, baina azkenan ikusiz nola pasaden urtea, nahiko kontent gira hala ere. 2018an taldea zaletasun moduan hasi zutenean, zaila zen imaginatzea urte batzuk beranduago kontzertuak emateaz gain diska bat izango zutela. Bat inork ez genuen hori pentsatzen, gainera jendeak maite duen zuta ezagutzen dituen kantuak, eta Euskal Herrian ere abesbatza soinu hori jendeak asko maite du, eta gazteak gira, neskak, bada zerbait jendeak maite du, eta gaeran ez dugu hainbeste bataiatu izan behar, zerbait pasatzeko. Eta hola egin da oso fite. Bideoan zehar aditu ditugu jada moldatu duten azken kantetako baten zatitxoak. Ditzen da Sorotxak, Siberotarrak taldearena. Hau da berri hau, oraintxe bukatu dugu lantzea kantu hori, asko maite dugu berria delako ere bai. Eta da gure lehen Siberotar kantua ere. Beraz barkatu Siberotar batzuak entzuten badute, ez dakiko xamila uztatzen dira, baina horra. Bedatxe bat izanik, maskara den botza. Bakanta horrekin eta 5 axola taldearen ahots zoragarriekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte.